Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretoak entrenatzen, espero dut baietz. Gako garrantzitsu bat, bizi esperientziak idaztea da. Siguraski, nabarituko zenun, idazten ez duzuna ahaztu egiten dela. Eta, laguntzeko eguneroko bat idaztea, ederra litzateke zure porrotak eta arrakastak ongi gogoratzeko eta arrakastak errepikatzeko eta porrotak ez errepikatzeko, ezta? Jarraitu nirekin eta 3 gako emango izkizut bizitza hobe bat izateko. Aurrera super txikiak eta super familia. Esaztu, trilogia ederronetan dituzula erraminta guztiak zu nahi duzun bizitza sortzeko. Eta web horrian entrenamendu eder baduzu txikitatik pentsamendua zure alde erabiltzeko. Ez itxoin. Gure helburuak lortzeko oso garrantzitsua da esan dizudan bezala idaztea. Eta helburuei lortzeko bete behar ditugun pausoak ere bai. Lehentasuna zein den oso ondo jakin behar duzu, ez despistatzeko. Batzuetan, nahi duguna lortzeko, ezin dugu bakarrik egin gustoko duguna. Batzutan gustatzen ez zaiguna ere egin behar da. Adibidez, gitarra ongi jotzeko agian solfeoa ikasi beharko duzu. Goazen lehenengo gakoarekin. Kanpotik ez datorkigu ezer eraikita, hau da, guk eraikitzen dugu gure pentsamendu eta sentimenduekin dana. Eta iraganean pentsatuta sentitu duguna, gaur egun ondorio batzuk dira. Esan bezala oso ondo jakin zer nahi duzun eta idatzi. Badakizu, arreta hor jartzen duzun tokia hori indartuko duzula. Energia arontza doa. Eta goazen konprobatzera esperimentu batekin. Babarrunen esperimentuarekin hain zuzen. Hartu bi edalontzi, garden, jarri kotoi ezea bakoitzean eta babarrun ale bat. Lehenengo edalontziari etiketa bat jarriko diozu gauza politxekin. Eta bigarrenari ez diozu inongo kasorik egingo. Egunean zehar, lehenengo edalontziari buruz pentsatu eta gauza politak esan babarrun horri. Besteai esan bezala ez egin kasorik. Eta besteren aldamenean eta egun batzuetara konturatuko zea pentsamenduen botereaz. Bigarren gakoa, zure helburuak ez dira zu baino garrantzitsuagoak. Demagun, lagun onak dituzula eta haiesain dituzula. Baino inoiz ez dira zure gainetik egon behar. Kanpoko ezeri ez diozu botere eman behar zure pakean kalte egiteko. Arazoak baina gehiago zea, handiagoa zea. 3. gakoa, zure ametsak eta bestenak errespetatu. Maiz, jendeari zentzuten diogu. Besteen ametsak kritikatzen. Ezta, bazuk ez egin hori. Zure ametsak norbaitek kontatzen badizkizu, animatu ezazu hura lortzera. Super txiki maitea 3 gako hauek egunerokotasunean erabili eta mesedez elkarbanatu idazu babarrunaren esperimentoa zemuz juntzaizun. Aurrera super txikiak eta super familia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa